Zuen ustez, zelakoa izango zan, edo pentsatzen duzue dala, Marteko bizitza? Zaila eta deserosoa izango litzateke nire ustez. Zuen ustez? Arraroa. Ze beroa egongo zelanketan eta hotza buruan. Zer gaitxik hori? Ze ez dakit baina da fizika. Ditu estralurtarrak eta dana flotatzen egongo dela. Uste dut. Uste dut, bai. Bakoitzak, galo, ez dakigu. Ez gara egonan. Zuen ustez, ezagutzen dugun unibertsoaz haratago, zer uste duzue dagoela hor? Beste galaxia batzuk egongo direla. Beste uniberso. Beste unibertso bat? Bai. Beste planeta eta galaxia batzuk daudela uste dut. Eta zuen ustez, zelan irudikatzen dituzue estralurtarrak? Ze forma dak, ero existitzen dira zuen ustez, edo zer? Berdeak begi beltzekin. Zuen? Bezalakoak baina txuriak, buruandiak eta begi beltzekin. Berdeak eta begi bakarrakin. Zuk zuzte. Txuriak altura eta muskulu askorekin irudikatzen dute. Ditut. Eta zuen egongeran, edo zuen etxian, edo inguruan espaziontzi bat ikusiko bazen dute, zein gozen duke? Nire familiakoei deituko nieke eta esango nieke espaziontzi bat dagoela lorategian. Nire familiakoei deitu eta nire lagunei deituko nieke. Eta biltura egiko zenuke? Ez. Ez. Ez? Nik dazakoei deituko nieke eta €1 euroren truekea salduko nieke. Bera gehiago. A ber, zuk zer? Emango nioke gobernuari €1 euroaren truke. Joder. Eta ez badetzu emoten, zuekin bizibiako da? Edo? Zuk uste zuen euren laguna izanalko zinateketla? Gobernuarena. Eta izarretara begiratzen dozuenean ez, ikusten dozue dardarka dauzela ez? Segeitik uste dozue dela? Badakizue? Bai. Jarriak ematen dielako argia. Argia dutelako. Lanpara daukate barruan. Lanpara dakate. Eta zuk segeitik uste dozu? Argi aikri zirbero asko dutelako. Bueno, bakoitzak beran teoria.